Eguerdion Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Lekeition gara gaur. Euskal Herriko traineru txapelketa izango dugu jokoan, emakume eta gizonezkoen mailan. Lehenik eta behingoz, eta historian lehen aldiz, emakumeen lehia ofizial bat izango dugu, eta dominak izango ditugu jokoan. Gero, 12 territatik aurrera, gizonezkoak izango dira, bitxandetan, Bizkaiko txapelketan izandako 4 onenak eta Gipuzkoako 4 onenak aurrez aurre lehian ikurrina irabazi nahian. Eta hemen dituzue jadanik neskak lanerako pronto eta Arkotek azkenean ezin izan du parte hartu, azken orduko arasotxoak tarteko, eta ondorioz 3 arraun elkartetako neskak izango ditugu emakumeak lanean. Lehen kaletik Tolosaldea, bigarrenetik Zumaia Getaria eta hirugarrenetik Hondarribia. Estropada eremua, itxura bikainarekin dugu, eta neskak lanean hasi aurretik Jose Luis Erkizia Baserri gure adituari horixe galdituko diogu, ea nolako itxura hartzen dion estropada eremuari. Guraldi bikaina dugu, momentuz haize gutxi. Egunon, Jose Luis? Kaixo, berdi Mikel. Ze iritzi, ze uste, hemen goiz honetan orain artean ikusitakoaren arabera? Zerbait keskatzeko moduko edo beroa, ez? Bero zakarra dagola, naiz eta lainotuta egon, hemen euskitan egoteko berotu egiten dula, baina, gainekoan eskertzeko, hori txano bat edo beste jantzi, eta hori konpondu daiteke. Eta itsasoan egoera oso ona. Nik uste dut neskak oraindik ohituta ez daudenez itsaso zakarrakin eta gaur gozatzeko moduko egoeran lan egin beharko dute 3 taldean. Badoaz, abiatu dira. Itsasoko epaileak bidali ditu lanera, abiatu dira. Emakumeak Euskadiko txapelketa honetan lehen kaletik Tolosaldea dugu, bigarrenetik Zumaia Getaria, hirugarrenetik Hondarribia, Joanan Legorburu lankidea ere delegatuen inguruan dugu, 20. segundua bete da, irtera baliozkoa eta pentsatzen dute izango dela egonezina eta jakindina ikusteko hasiera honetan. Egon balitezke Mikel estropada hasi da eta orain hemen ikusten ari naiz ordezkariak adi begira daudela itsasora eta gero hemengo monitorei begira ere bai erreferentziak eta lehen jakiteko. 2 segundo Zumaia Getaria buruan da, 2 segundo Hondarribiri, 3 Tolosaldeari, eta hemen dituzue esperantza ontzian, elastikoa Zumaiarrena da, trainerua Getariarrena, elkarlanean prestatu dute trainerua eta kuadrilla, baina 2 herritako ordezkaritza du. Ontzi honek, berehala sartu irten bat egingo dugu ontzitik ongiari dira eta Gipuzkoako txapelketan garaile izan ziren. Eta han izan genuen emakumeen lehia ikusgarria, polita, 2 selekzio izan ziren, Gipuzkoa eta Bizkaia aurrez aurre, eta gaur hemen Euskadiko txapelketan ere parte hartzen ditugu, eta aurrera pausu galantak ari dira ematen eta posten gara benetan. Eta oso estropada polita momentu. Zumaia Getaria aurretik, segundo batera Tolosaldea eta Hondarribia, eta esperantza ontzira saltotxo bat egingo dugu, bertako giroa zuei zuzenean eskaintzeko asmoa badugu eta sosketa bidez gaur kamarak hor kokatu ditugu eta emakumeen lehian Zumaia Getariak darama Euskal Telebistaren kamaratxoa hor barrura goaz. Atzea, airoan eskage! Lasa egora! Buka! Ibana Taboada patroia, pero bero denakor dena ematen, ez dago txantxetarako gogorik hemen Baserri eta ala behar du gainera, dominak dira jokoan eta
hemen ez dago ez ezer oparitzeri. Ez, hiru taldeak oraingoz ikusten dugu, hori 2 segundoen barruan lanean ari direla, ez dago, hau zaila da diferentzia handiak ateratzen, parekotasun handia erakusten nahi dira hiru taldeak, eta hor dago, horre entzun dugu Zumaia Getarian, Lemazaina, Libanak nola aginduak emanez, eta animoak emanez bere neska taldeari, eta beste bi taldeak berdin, Tolosaldea lehenengo kaletik eta hirugarretik Hondarribia, ez? Orain arte, lehia elkarrekiko horretan, Gipuzkoako txapelketan izan duzuten aukera elkarrei indarrak neurtzeko, eta Zumaia Getariak aurre hartu zion Hondarribiari, baino oso 2 segundo eskasen aldeagatik hor ikusten da, parekotasuna dagola, eta hemen jase gertatzen denez. Sabino Alijostez da gurekin, Takoria Tolosaldeko Arraun Elkarteko presidentea hain zuzen ere. Egunon, une historikoa dau, Sabino, Euskadiko txapelketa aurrenekoz emakumezkoetan, eta urduri antzean, batera eta bestera. Bai, bueno, lehenbiziko guzta egunon, eta bai, urduri hoxen hau da, historikoa da, esaten dezun bezala, eta bueno, a ber, ze egiten duten gaur neskak, ez gaude asko ituta itxason, baina bueno, a ber, aldeuna ingo dugu eta ikusiko dugu, hemendik 5 minutu, 10 minutu haber nola bugatze duen asuntoa. Arraun emanaldietara ohituta daudenek esango dute, nola liteke Tolosaldean trainerua izatea? Ni pensatzen dut, bai ez dek bakarrik Tolosaldean trainerua, zautzegunak erreka nolakoa dan eta zeuda daun, ziro harrituta gerituko dek. Baina, bueno, haigea horioa juten entrenatzea, eskerrak horioko hieta, daukau nahiko laguntza eta hor gabiltza. Pena arkoterena, ez da, zer gertatu da hor azkenean, pena izan da horre kaleba libre eta Bizkaiko ordezkaririk izatea. Oso pena handia, ibiligia sortzeko, emakumen tandak eta jabixaba gaina osatzen gendun jadana kompletoa, eta jadana baimena eta eman da zeon, baina ez da gaxineko momentuen izan duela deskarte batzuk eta bar, eta hortan galitu, eta pena bada, Bizkaitik esateatzen, emakume asko daue Bizkaian ebai, bateletan da txapelketan da ikusi dugu asko daudela, ez da izagertatu. Gipuzkoako txapelketan, aurreneko luzean bikain, baina gero apurrema lehertu egin zineten ikasiko zenuten hartatik, ez da? Lehertu baino gehiago, Ziabogan biharren sartu ginen, irtera ingendu nahiko ondo aurretik, eta gero ja aizekin daulatu ginen tenis aldea eman ziun trainera, ez gaude dituta. Gaur hainbestekorik ez dago eta nola moldatzen zaten? Ez da hau, eta gari ikusiko dugu, ez dakit ez nahu ikusten, haikia benitza egiten, ez dakit nola dauden, Ziaboga nola eman duten, da zerrez, baina pensatzen dut ez dira bilik urruti. Earki, zoaz ba ikustera, eskari asko. Mi esker, venga. Ez dira zurruti, oraintxe errepikatuta maniobra, eta oreka handia dugu emakumeen lehia honetan. Eta maniobra ostean Hondarribia hobeto abiatu da, eta parean dira orain Hondarribia eta Zumaia Getaria. 5:35 Zumaia Getariaren denbora ikusi duzue, Tolosalde eta Hondarribia gero 3 segundora. Baina maniobra ostean, esan bezala, Hondarribiako emakumeak hobeto moldatu dira, eta parean dira Hondarribia eta Zumaia Getaria, eta 3 segundora Tolosaldea. Estropada oso gogorra dugu baserri. Ikusi dugu garbi bigarren kaletikan Zumaia Getaria branka hori lehenegin sartu dula Ziaboga lana horreta, baino Ziabogan koste egin zaiote eta lehenengo kaletikan Tolosaldean dut denbora errekuperatu egin dula Ziabogako lana horretan, ez? Hondarribia eta Zumaia naiz eta Hondarribia zertxo bat atzeago sartu, bile pare-parean atera dira, eta Tolosaldean dut etekin honen atera diola Ziaboga honeri, ez? Hondarribia da buruan. Zumaia segundo batera, Tolosaldea 4 segundora. Hondarribia hementxe duzue begibistan, Josema Arrizabalaga prestatzailea eta Amaia Arrizabalaga patroi lanetan, eta eusten orain burua hartu dute, eta segundu bat Zumaia Getariarekin lehia bizian ditugu biak. Libana Taboada da Getariaren patroia, eta Xavier Etxabe prestatzailea. Eta Tolosaldean Eneritze Garmendia dugu patroia, eta Angele Larrañaga entrenatzailea. Oriotaren ontziare badaramate, horretik ikusiko duzue, horiz Tolosaldea 7 segundo galduta, Tolosaldea une honetan, eta Zumaia Getaria eta Hondarribia lehia